Bueno, bideo honetan egingo dugu determinanten eta sistemen azterketako bigarren ariketa. Vale? Ibatzi behar zan, posible izan ezkero, sistema hau. Vale? Ez dago esaten ze bide, ze metodo jarretu behar duzuen, beraz, nahi izan ezkero gauzen bitartez egin, alduzu egin gauzen bitartez, nahi behuzue Roche-Frobenius eta Kramerren bitartez, horren bitartez nik, ebazpena indot Roche-Frobenius, oza, einen konparaketarekin eta gero Kramerren bitartez. Vale? Betik moduan lehenengo gauza da konturatzea hemen ditugula. Lau ekuazio eta 3 ezezagun. Vale? Beraz, kopiatzerakoan matrizea kontuz zeroak eta nun kokatu behar diren. Ze, x eta y bat abezen gainean dauenez, batzutan konfunditzen gara harin bagabiz kopiatzen gauzak. Vale? Kontu handiz hemen, hau da pasurik importantena. Lehenengo, azteketatik kopiatzea hemen horrizan ze sistema batzi behar duzu eta gero bertutik ona kontuz, ikurrak, zeroak eta gauza guztiak. Vale? Eta orduan, hasten gara. Denez, parametro gabeko sistema, hasten gara. Haren eina aztertuz, eta horretarako hasten gara txikinetatik hasita da. Biko bat hartu, gero hirukoa, eta holan. Desberdin zero dirazen batzuk topa arte. Hartzen dugu biko bat hau lehenengoa, minusei emoten dago, desberdin zero da, beraz, aldugu ziurtatu, eina gitxienez dela 3. Alda izan, digu, 2. Gehiago alda izan. Zehatxik, amatrizean, ondinoko 3 lerro, 4 lerro eta 3 zutabe ditugulako. Beraz, 3ko determinante bat aldugu topa, eta saiatu topatzen, ze desberdin zero dan edo ez. Vale? Hartzen dugu lehenengo 3 lerroekin, kalkulatzen dugu, eta emoten dago minus 9. Beraz, haren eina 3. Vale? Sistema bateragarri bada, determinante hau izango da funtsezkoa. Hau da, eina emoten digun determinantea da gero sistema bazterakoan erabili izango duguna. Beraz, markatu ondo hemen. Haren eina amaitu dugu, 4 ezin darako izan, eta 4 lerro egon, 4 fila, 4 zutabe parkatu, ez ditugunez, ez dago 4ko determinanterik hor abarruan, azabalduan aldiz bai. Beraz, azabalderen eina da 4 ordeneko determinante hau egin. Kontuz. Vale? Kontuz honetan. Astiro joan egiten, bide asko aldituzu jarraitu, ni jarraitu dut bat, baina norberak jarraitu behar dau ikusten duena. Vale? Ez duzu izango bat albuan esanez, nik ikusi dutela bide hau zuk jarraitu hori, ez. Vale? Eta pausuak emoti dituzunean, astiro emon. Kalkulatzen duzunean eta kasuetan 0 emoten duenez, aldugu ziurtatu ere, azabaldoren eina 3 dala. Beraz, azabaldoren eina eta haren eina 3 denez eta ez ezagun kopuru ere 3 denez, sistema bateragarri determinatua. Eta eina izan da determinante honen arabera urten dago, bai? Eta determinante hori dago lehenengo 3 ekuazioekin eginda. Beraz, azkenengo ekuazioa sobran dago. Vale? Kenduko dugu. Tarun, kendu ondoren, zelan ibatziko dugu? X-a, non dago sistema hemen, hau kentzen dugu, eta X-a kalkulatzerakoan, determinante honetan, hemen, ordeztuko dugu X-aren zutabea 6, 6 zutabearekin. Gero, Y kalkulatzeko ordeztuko dugu bigarren zutabea, eta gero, Z kalkulatzeko 3. zutabea. Vale? Eta holan ditugu. X-a kalkulatzeko hori zati eina emon digun determinanteren balioa. Zati minus behatzi ezaztu. Vale? Eta holan kalkulatzen ditugu bai X, bai Y eta bai Z. X berdin 5, Y berdin 4, Z berdin 2 emoten.